Frantziako Amsterdam apartatu eginda, Jerusalengo tranbiaren linea berria eraikitzeko proiektutik lehenago Kanadako bombardierrek eta Alemaniako Siemensek egin bezala. Hain zuzen, gauza bera eskatu zioten Beasaingo kafeko langileek zuzendaritzari pasaden urtarrilean. Alson ez da aurkeztuko lanen lizitazio publikoaren lehiaketara, proiektua Frantziako legediaren kontrakoa delakoan. Izan ere, Israelek tranbia berriarekin Zisjordanian eta Jerusalem ekialdean okupatutako lurraldeak lotu nahi ditu. Ihesaldi orokorrata gero, baliteke lizitaziora lau edo bi lehiakide baino ez aurkeztea, esperotakoaren erdia edo gutxiago. Kafeko zuzendaritzak isili jarraitzen du, espaitu adierazi erratiratzeko asmorik, nahiz eta langileek urtarrilean aho batez adierazi ez dutela nahi parte hartu nazioarteko legezkotasunaren aurka doazen lanetan. Lehiakideen iesak paradoxa bat ekarri dezaioke Israeli, nor eta Txinako CRRC trengilea bihur daitekelako favorito. Aukera deserosoa da, txinatarrak irango tren azpiegiturak ere egiten ari direlako, Israelen etxai handi baten ekialdean. Gainera Washington, Israelen aliatu handia, merkataritza gerra betean dago Pekinekin.